Ainhoa, azkenean gertatu da? Bai, azkenean Olatzen eta Noraren arteko musu hori ikusi da, 8. atalean. Eta zuek estena horrek nola grabatzen diren ikusi nahi duzue? Ba, gelditu zaitezte eta sekretu guztiak kontatuko dizkizuego. Olako kontuek beti pentotzuelako orduri, eneban ikusten erronka moduen, nahiakin ondo eruten nazelako eta orduen natural edo izango zalako. Bai, esan zeguten animal. Hori da. Esan barzen, como pasional, baina pila bat. Lehenengo musu eta nolan eta azkenin izatuzun geixa. Ez que... Ikusten da. Gauza bat... Zagit entzuten da, baina, pum! Ta pum hori izan zen nere burua. Claro, pum, hola. Pasional. Izan salvaje? Hombre! Denbora gutxi zegoenez, gogoratzen ez, esan diguztiguten animal edo pasional hori, eta egin genituen agian bi apurra flojo, ez? Eta gero beste bila, baina nik uste lau baino gehiago ez genetuela egin. Entzeguetan ez ginen musukatzen, basikamente nire Espainetako engaitik, Ze movida bada, gero kentzi ez da izer. Hartu gendu zen lehenengo tomak, lehenengo ensaio moduen. Basikamente jakitiko nundik jun eta... Claro, eski oso teknikoa da. Osa, ematen du ez baina oso teknikoa da, nundik pasa, kamarari nun utzi lekua, gero nola apoiatzen naizen ni, atea irekitzeko ere eskuarekin irekit kamara ez tapatzeko, gero ni hola, claro, horregatik eman ziren. Kolpe hori. Eta hortaz aparte ere, arazoa dago beti aurpegiarekin. Ze, claro, igual, zuk musu normal baten ez dezu pentsatzen, baina kamaran, zuk jartzen baldin badezu horrela eta beste horrela, baina kamara hemen baldin badago eta garrantzitsua zu baldin bazea hola inbarrezu. Orduan, ja gaude aktoreak esaten, bale, ni hemendik, zu hemendik. Gero igual, gure kasuan biak ginen importanteak, orduan, guk egiten genuen, ba igual, momentuan hasi horrela, baina gero giratu eta gero ikusteko biak geundela musuan. Bai, azkenean, koreografia bat. Dana koreografia. Rodajean igual pertsonazko daude kamaratzean, baina musuetan edo estena nahiko intimuetan badauz beharrezkoak diren. Hori da, eta ja. Nik lotxa sentitu nuen edo deserosotasuna apur bat lehenengo denboraldian, bereziki. Alde batetik berrian nintzelako ni ere, eta gero beste alde batetik Ibaiekin ez nuelako konfiantzarik hasierriak ginerako biak. Eta orduan nahiko kaotikoa zen ginen oso txikiak, ekipoa berria zen, ekipoak nabaritzen zuen gu urduri geundela eta orduan egoera guztia urduritasunez beteta zegoen. Gero Nahiarekin bigarren denboraldian eta hirugarrenean oso eroso, nik beti esan diot Nahiari gainera lan egiten oso eroso egon garela beti. Osa, ni oso nerviosa neuen, eta bueno, maitasunez gogoratzea zu, baina da, ez dakit, maitasun barra gorroto bat. Berezixe da, beti. Gero Robirakin emotezen beste mozu danak, beste gozetasun batekin. Guk dekau esten oso polit bat, hori dantzaldixe, antolatu oztana, gorkak eta hori. Musu horretan eneuen hain nerviosa, ja ez dakit beste erritmo batekin sartzen zaielako, ez? Nik Robirakin eukin eman musu bat, eta Robirakin joztan hainke, eta eukin eman. Igual neu izen ez dakit, baina bisotako batek eukiban olako hainkada bat, bai, Olatzen nogela graban gendu nien. Hainbeste ordu hor ez dakit zer. Asko goratzen izagun horretan, ze ez zen bere lehenengo musua, ze bigarren denboralean eman zuten musu, baina bazegoen urduritasun puntu bat. Bai, nik gainera musu hori ez, baina bigarren denboraldi zen musu hori, nik pentsatot bizigendule pixkat como ai, momi dela musu bat ez da izer, eta da super guapue, bai, gize da, porque etorri zan hori itxeko bakarri. Claro. Eta orduen zan, ai, eta hori da? Bale. Igual aurreko denboraldietan bai egiten genuen gehiago hori, kotillatzera joaten ginen besteen musuak edo estenak edo horrela, eta igual musuetan gero gauden konboan edo galdetzen, baina gaur egun ja gaude gure kontuetara, grabatzen dutenean da, bale, niri tokatzen zaitez, bale, banoa. Usteet kostatu duela, puntu hone arte iristea bai neren kasuan, bai gure kasuan. Normala izen dela kostatu izena. Eta eskerrak kostatu dela, ze bestela, Olatzetan ora ezagututa, pentsatzea. Igual noraren kasuan, bale, baina Olatzen kasuan pentsatzea, atal batetik bestera. Maiteminduko zela, Gorka utziko zuela, eta norarekin joango zara ez litzateke izango erreala.
oso ondo joan dela eraikitzen pasaden denboralditik, lehenengo laguntasuna, gorrototik laguntasunera pasa ginen denbora asko hartuz, eta orain maitasunera denbora asko hartu dugu. Ba bueno, hau izan da guztia, espero dugu bideo hau zuren gustokoa izatea. Bai, eta bideo berezi gehiago ikusi nahi badituzue, igandero makusin. Muitxu asko! Aio! Agur!